zalek ere kolpe handia hartu dute gaurko honetan. Lehen zatian bat eta huts, Javi Gerrak eman dio Errenta Gasteizko taldeari. Bigarren zatian, Emiliok bigarren azartu du. Hementxe duzue jokaldia. 59. minutuan, Emiliok bigarren gola lortu du. Jokatutako jaurtik eta horren ostean, trebetasun handiz eginiko jaurtik eta horren ostean, ez da heldu López Vallejo. Marcelino, Zaragozaren entrenatzailea, kanpora bidali du epaileak, dena alde zuen Alavesek, baina neurketaren azken txanpan 2 gol sartu ditu Zaragozak. Evertonek 2-batekoa 87. minutuan, eta 89. gero, Arizmendik eman dio berdinketa Zaragozari. Eta gainera, gauzak horrela zirela, beste aukera ikaragarria izan du Alavesek 3. sartzeko, baina Almironek ez du asmatu. Bina bukatu da Gasteizen Alavesek eta Zaragozak jokaturiko neurketa. Bina 4 norgehiagoka bukatu dira gaurko honetan.